Musealiak 11, luma-ontzia, idazluma eta tinta gordetzeko ontzia, egun gordailuan jasotako bilduma da. Pasaiako portzelanaren tintontzia da, pieza angeluzuzen hutsa da, ebakitako 4 oinen gainean jarria. Goiko aldean sakonune luzea du aurrealdean eta bi zulo zirkular atzealdean. Azken bi horietan daude ontzi zilindrikoak, tintontzia eta areazko kuboa, bata irekia eta erdikoa heldulekua eta hainbat zulo dituena, bestea berriz itxita. Pasaiako portzelana fabrika Gipuzkoako Pasaiako herrian kokatutako portzelana eta toska fina ekoizteko zentru ospetsu eta aitzindaria izan zen. 1858 eta 1910 artean jardun zuen, eta Espainian zeramika apaingarrien artisau fabrikazioan nagusienetako bat bihurtu zen 19. mendean. Jatorria 1851koa da, Charles Edward Beñol, Etienne Beñol zeramikari frantziar ospetsuaren biloba, eta Limoxeko portzelana finaren fabrikazioan tradizio handiko dinastia ospetsu batekoa zenak, Pasai Donibaneko udalari herriko jesuiten etxe zaharrean eta elizan errege portzelana fabrika ezartzea proposatu zionean. Ontziteриak, tejokoak, kafeontziak, erretiloak, platerak, edalontziak, pitxerrak, arraskak, arroak, loreontziak eta dekorazio irudi delikatuetan zentratu zen ekoizpena. Ezaugarri nagusiak, ondo zuri bereizgarriak, lore motiboen dekorazio polikromo landuak. Pasaidunak eta geometrikoak zein urre ostozko urreztadura dotoreak ziren. Beti erreferentzia gisa Limoseko portzelanaren estiloa eta kalitatea hartuta. 1878an hasierako sozietatea desegin ondoren fabrikak hainbat gogorabehera eta jabetza aldaketa izan zituen. Geldiarazte eta berrirekitze etapekin. 1881 urtearen inguruan Pedro Fusad eta Ramon Llanos jabe berriek berriro ekin zioten ekoizpenari, bultzada berrituarekin. 1885ean Beñol familiaren oinordekoek auzi konplexu bat hasi zuten fabrika berreskuratzen saiatzeko. Baina azkenean ez zuen fruiturik eman eta, beraz, kontrola Espainiako enpresarien esku geratu zen. 1906an Daniel Zuloaga Segoviako zeramikagile ospetsuaren jabetza izatera pasa zen. Honek bere esperientzia eta sormenarekin azken ekoizpen urteak zuzendu zituen, 1911ko behin betiko amaiera arte.